Gaur Eusko Legebiltzarrera etorri gara, Euskal Administrazioek zaintzak pribatizatzeko daukaten ardura salatzeko. Pikete feminista aktibatu dugu privatizazioari, zaintza zerbitzuak privatizatzeari usteko, exigitzeko, eta baita ere langileen izaera publikoa aldarrikatzeko. Eta hemendik bide batez deialdia egin nahi dugu ekainaren 11an Donostin egingo dugun mobilizaziora zaintza langileen izaera publikoa aldarrikatuz. Erantzukizuna eta konpromisoa eskatzen diegu alde batetik zaintza zerbitzuen inguruko ardura har dezaten eta kudeaketa zuzena bere gain har dezaten, baina beste alde batetik ere bai zaintza langileen, sektoreko langileen baldintza kaskarren aurrean ere bai urgentziazko neurriak eta berehalako neurriak har ditzaten. Hau guztia esaten dugu, labetik aldarrikatzen dugulako, zaintza langileak zerbitzu publiko bat eskaintzen duten heinean, langile publikoak izan behar direla, eta gatoz esatera, nolabait, bai zaintza sistema publikoa garatzeko eta baita privatizazioaren kontrako neurriak hartzeko pilota administrazio publikoen gainean kokatzen dela.